Lasea naiz, txatekin jokau mesedez. Oderrele. Horrele zer. Altxorra! Horre delinkuente batzu dira. Zorra nahi dut. Ja ze altxor. Ez dakit Josebes, benetan. Benetan. Horrek delinkuente uta dira. Zein dabe altxorra lortzeko. Tardi! Altarde hipisa dira, horrek zuaitza besarketan egongo dira. Duingi, nun da? Horre lelua dira, lelokixetan, baina neri jare pakian, mesedez. Askatu. Betene. Horrek fatxa batzu dira, ez duzu ikusten? Polizia dira danak. Jare bakian. Azkena. Anape. Anape, horrek korruptua dira, benetan. Bel! Dejad, baina inungo haiz. Eskireto puti haiz. Teko mandrako haizela, zetako hau hemen. Jare oinaki pakian. Ez da teze bezango, jare pakian. No, baina puta bukatukoa. Baina segurok, mesedez. Ez.